Jarraitzen ari gara, nola ez, eta gero zer nolako birmoldaketak egiten ari diran, baina baita ere zer nolako birmoldaketa egiten ari diran desordenak edo deitzen dioten horren harira. Ea horrek askatasun eskubideari ere zer nola ikutu dezakeen. Beraz, kezkapuntu batekin ere hortik ari gara ikusten. Gasteizko udalak jaso ditu memoria garak eta martxoak 3 elkarteak 1976ko gertakarien inguruan eraikiko den biktimen oroimenezko zentroaren fundazioaren estatutuei egindako ekarpenak 3 dira nagusiki. Elkartek egin dituzten eskaerak fundazioaren ohorezko presidentetza biktimen elkarteko kide baten esku geratzea, Gogora institutuarekin adostutako lankidetza hitzarmena sinatzea eta memoria zentroari ikuspegi dinamikoagoa ematea. Fundazioaren behin-behineko estatutuetan ez da ageri ohorezko presidentetzaren figurarik eta kargu hori erazea eta martxoaren 3ko biktimen elkarteko kideren baten esku geratzea nahi dute elkarte memorialistek. Estatutuetan jasota dagoenez, patronatua 16 kidek osatuko dute, 3 kide izango dituzte Eusko Jaurlaritzak, Gasteizko udalak, Arabako aldundiak eta Gasteizko apezpikuzak eta 2 martxoaren 3ko biktimen elkarteak eta memoria garak. Eta Eusko Jaurlaritzaren esku egongo da presidentetza. Memoria gararen eta martxoak 3 elkartearen ustez baina biktimek protagonismoa izan beharko lukete presidentetzan eta argatik kutsu simbolikoa izango lukeen ohorezko presidente kargu bat sortu beharko litzateke biktimentzat. Ipar Irlandako Friderri Museum zentroaren patronatuaren ereduari erreparatu diote, Bloody Sunday Trust elkarteko kideek ohorezko presidentetza dute eta. Gasteiztik mugitu gabe Espainiako gobernuko migrazioen estatu idazkaritzak erabaki du nazioarteko babeserako harrera zentro bat jarriko duela Arabako hiriburuan, Arana klinikaren eraikin zaharrean. Horren inguruan mintzatu zen atzo Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramailea eta esan zuen migrazio arloko eskumenak lortzeko eskaria zehaztu duela Jaurlaritzak eta garatu beharreko migrazio politiken inguruko jarrera eta iritzia adierazi dituela. Zupiriak nabarmendu zuen behin eta berriz eskatuko dutela negoziatzeko, bere ustez eskumena izatea baita lehentasuna politika propioak eraikitzeko. Izan ere, refuxiatuak artatzeko zentroaren arreta eredua da, ez bai nagusia eta gurean Naia Gutierrez errefuxiatuekin elkarteko kideak heldu dio gaiari entzun. Oraindik ez dakigu gainera zein izango den zentroaren helburua, behin-behineko lehenengo harrera bat emateko izango den edo humanitarioa, eta informazio hori eukitzea garrantzitsua da balorazio bat egiterako orduan, ez? Estatuko harrera ereduan gainera pertsonak erkidego batetik bestera mugitzen dira normalean, eta nahiko maiz, eta hemengo ereduak erkidegoan dauden pertsonen harrera planteatuko luke. Orduan daturik gabe ezin dugu baloratu Gasteizko zentro hau egun dauden harrera baliabideen osagarria izan liteken edo ez. Aldiz, ekonomia arloko gaiei helduta, pentsio erreformaren kontrako mobilizazio handia espero da ostegunean Baionan. Frantziako sindikatu nagusiek lanuztea deitu dute biharko eta Labek ere kaleak hartzeko deia luzatu du. Besteak beste pentsio adina 74 urtera handitzea proposatu du Frantziako gobernuak. 2030 arte progresiboki handituko dute adina eta pentsio osoa eskuratzeko 53 urtez lan egin beharko da. Labek ordea 60 urterekin erretiratzeko adinera itzultzea eskatzen du, 37,5 urteko kotizazioarekin. Gainera, gutxieneko soldataren baliokidea den pentsioa eskatzen du. Maite Ubiriak kazetariak iritzi dio gurean gaiari. Aurreikusten da oso mobilizazio handia, kontutan izanik sindikatu guztiok bat egin dutela greba horrekin. Azken hamarkadetan hainbat erreforma egin dire eta nik esango nuke bihar emango den mobilizazio eguna segurazki parekatu daiteke 2010ean gor ministroaren reformaren aurka izan zen mobilizazioarekin. Orduan ere sindikatu guztiek deitu zuten mobilizaziora eta milioi bat langile atera ziren karriketara barne ministeritzak emandako datuen arabera. Lan gatazkekin lotuta berriz, Bizkaiko metalgintzako 9 langile deklaratzera deitu dituzte. Lan itunaren negoziazioaren harira 2022ko grebetan parte hartzagatik ertzaintzak jarritako salaketak medio.
Goiz honetan 5 grebalarik deklaratu dute Durangoko epaitegietan eta labek 11 jakinarazi dionez, otsailean beste behargin batek deklaratu beharko du. Bestak beste agintarien aurkako atentatua eta desordena publikoa egotzi diete. Gauza korrela Bizkaiko metalgintzako gehiengo sindikalak salatu du Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak grebak kriminalizatu nahi dituela. Iratxe Azkuelap sindikatuko industria arduraduna. Inputazio guztien atzetik esan behar dugu argi eta garbi montai polizialak daudela. Ertzaintzaren aldetik. Eta hori egiten bada, babesa daukalako ertzaintzak hau egiteko, eta erabaki politiko bat dagoelako atzean. Eta erabaki politikoa da, edozein gatazka, lan gatazka edo langileen gatazka edo langileen borroka kriminalizatzea. Ordea Petronorreko langileek joan den asteazkenean mobilizazioak hasi dituzte lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko, izan ere 2019tik ituna iraungita eta soldata eta lan baldintzak izoztuta dituzte. Hala gaurkoan Petronorreko langileek protesta egin dute Bilbon eta 300 behargin elkartu dira. Bertan salatu dutenez, azken 4 urteetan aparteko ordu asko egin dituzte eta egoera hori dela ohartarazi dute, onartezina dela lan ikuskaritzak hori ahalbidetzea. Entzun jarraian Daniel Rementeria Petronorreko langile batzorreko kidea. Arrakastatxoak dira, naiz eta sortzen zaizkiguten baldintzak hartzeko orduak edo oso gogorrak izan. Bakizu hemen lan ikuskaritzak eta bar jartzen dizkiguten lan kontuak eta kargak oso gogorrak direla. Eskatzen duguna da izatea lan hitzarmen berri bat, etorri gara hona gaur salatzera egiten diren ordu estra guztiak, azken urteetan, 4 urteetan ia 200.000 ordura heltzen den enpresa batek egiten dituen ordu guztiak, iaz 40.000 ordu inguru. Lehenengo urtean 2019an rekord historiko bat sortu zituen, ia 70.000 ordu eginda. Holako lan sortzen diren arazoekin gaur egun enpresetan. Jendea langabezian eta ordu estrapio bat egiten direla ikusita. Gaiz aldatuta ozono geruza berreskuratzen ari da eta berotze globala moteltzen lagun dezake, izan ere ozono geruzarako kaltegarriak diren substantzia kimikoen 99% mundu mailan pixkanaka desagerrarazteari esker, geruza berreskuratu eta klima aldaketa moteldu egiten da. Jon Makin Matxain ikertzailea da Euskal Herriko Unibertsitateko kimika teorikoko taldean eta ozono geruzaren berreskurapenaz aritzaigu eguerdiko magazinean ari. Kontuak Europan eta nahiko berreskuratuta dago eta zati kaltetunetan Artikoan eta Hegopoloan urtean zehar berreskuratzen tasa oso altua izan da. Horrela, esaten digute honetan adituak direnak, ez? Iparpoloan 2045erako berreskuratuko dela martxa honetan eta Hegopoloan 2076erako. Baina zenbaki zehatzik eman gabe esan dezakegu bidea oso positiboa dela. Tain batean ingurumenarekin lotuta ere iragarritako urratsak egiten ari dira ekotopaketen bultzadaz ekologismoaren bueltan antolatu zirenak. Irail Ondarran eta Gurri hasieran Portugaleten egindako topaketetan lan dinamika bati ekita erabaki zuten eta atzo aurkeztu zuten Donostian jauzi ekosoziala, pobrezia eta xahuketa energetikoaren kontrako hainbat ekintza egingo ditu dinamikak udara bitarten lehena otsailaren 17an. Eztabaida zabalduko dute ondoren dinamikak hartu beharreko formaz. Euskal ekologismoan jauzi kualitatibo eta kuantitatibo bat ematea, ez? Hortik ere bere izena, bi zentzutan, jauzi ekosoziala, batetik ekotopaketetatik orain kaleetara jauzi egin nahi dugulako, ez? Elkartu ginen ekotopaketetan Portugaleten eztabaidatzeko zein zen ekologismoaren problematika, bai mundu mailan, bai Euskal Herrian, eta erabaki zen horri segida eman bat zitzaiola tresna baten bitartez, ez? Bueno, hori da jauzi ekosoziala, beraz erraten genuen bezala, ekotopaketetatik orain bagatoz kaleetara, bagatoz ekintzara, eta jauziren bertze zentzua leheno aipatzen genuela, ez? Ego Euskal Herrian bertze mugimenduetekin alderatuta ekologismoak, ez du izan beharko zuen segurazki erantzuna edo antolakuntza maila, eta uste dugu hortan ere jauzi kualitatibo eta kuantitatibo bat emateko garaia dela.
Bada topakete zabiltzala euskaltzale independentisten topaketak antolatuko ditu Euskal Herrian euskarazek udazkenean eta Euskararen Errepublika eraiki nahi duten horiek guztiak batza izango da helburua. Asteburu batean egingo dituzte eta 2 egun iraungo dute. Euskaltzale eta independentistek elkarrekin prestatzeko elkargunea izango dira topaketak, horretarako Euskal Herriko hainbat hizlari gonbidatuko dituzte, baita euskalgintzako eta beste mugimenduetako kideak ere. Bestak beste Euskararen aldeko mugimenduak dituen indarguneak nola baliatu eztabaidatuko dute eta Euskararen aldeko borrokan beste hainbatekin loturak nola landu ere bai intersekzioaren ikuspegitik. Euskal Herrian euskaratzen asmoa da. Euskaltzale independentisten topaketak 2 urtean behin antolatzea, hemendik aurrera hori dela eta lehenaldia garrantzi handikoa izango da haientzat eta buru belarri egingo dute lan. Lehenengo aldiaren xehetasunak aurrerago emango dituzte. Turismoa pandemia osteko ekonomiaren berreskurapenaren alor oso garrantzitsua izan da Euskal Herrian, bestelako turismo mota bat jasangarria eta irisgarria da Nafarroako zein Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuek azken urteetan indartzen ibili diren formula. Gaurtik hasita igandera bitartean Madrileko Fiturren nazioarteko turismoaren erakusleioan parte hartuko dute beste urte batez Nafarroak eta Araba, Bizkaiak eta Gipuzkoak hain zuzen ere. 11 telebistako lankideak bertara gerturatzekoak dira, Sandra Urra. Kaixo egunon, bai, 11 telebistako taldea errepidera atera eta Madrileko bidean gaude. Eta zertara Madrilera, bertan nazioarteko turismo ferian garrantzitsu bat ospatzen da, Fitur hain zuzen ere, eta komunitate edo erkidego bakoitzak bere turismoaren indarguneak ezagutzera emateko eta esatzeko aukera ezin hobea bada. Guk 11 telebistak Nafarroa eta Euskal Autonomia Erkidegoko estandak bisitatuko ditugu eta zuekin elkarbanatu aurretik itxaron marko duzue, ze oraindik ere bidean gaude, beraz jarraitu ezazu 11 telebistan emango dugun informazioa. Nean ere helburu jasangarriaren kontzeptua azaltzen saiatu garela, eta komentatu duten bezala Fiturren dagoen Nafarroko estanean 11 aurkezpen egonen die, ekitaldi edo mai inguruak izanen die, eta 34 hizlari hartuko dute parte. Azkenean Nafarroko eguna izanen da, eta ostegun da ostirala publiko profesionaleko egun. Eta azkeneko lerroburuekin amaitzeko berriz, guraldiari erreparatu behar diogu. Iragarri zuten atzo eta bete da aurreikuspena 400 metroko alturan elurra egin du gauean, eta horrek arazoak eragin ditu errepietan, goizetik alerta laranja aktibatua dago, Hego Euskal Herri osoan, iparraldean berriz, euritengatik eta uholde arriskuengatik da alerta. Elurra gogotik egin du bestak beste Araban eta Bizkaiko barnealdean, saretan hainbat lagun ari dira inguru haietako irudiak elkarbanatzen begira. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz, izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Eguraldiarekin eguneko lerroburuak aipatuta iritsi eguneko argazkari heltzeko unea amaitu da Foro Sozial iraunkorraren bidea. Gatazkaren ondorioen konponbidean aurrerapausoak emateko asmoz sortu zen, duela 10 urte eta hamarkada bat igarota Foro Sozialaren fasea bukatutzat ematea erabaki du. Hasieran bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik
apartatzen jakin. Esna kantu bat abestu genion, ze aska utxari. Bestaldetik aipatu dugu ere Bizkaiko metalgintzako 9 langile deklaratzera deitu dituzte lan itunaren negoziazioaren harira 2022ko grebetan parte hartzagatik ertzaintzak jarritako salaketak medio. Goiz honetan 5 grebalarik deklaratu dute Durangoko epaitegietan Aiara Durreta. Bizkaiko metalgintzako 9 langile deklaratzera deitu dituzte lanitunaren negoziazioaren harira 2022ko grebetan parte hartzeagatik, ertzaintzak jarritako salaketengatik. Besteak beste, agintarien aurkako atentatua eta desordena publikoa egotzi diete. Azaroan batek deklaratu zuen, urtarrilean beste 7 eta otsailerako beste bat deitu dute. Hala, babesa adierazten daian, Komisiones Obreras, LAB, UGT, ESK, CGT eta CNT sindikatuek austegien atarian protestak egin dituzte egunotan. Sindikatuek salatu dutenez, Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak grebak kriminalizatu nahi ditu. Halaber, mobilizazioetan ertzaintzaren jarreraz ohartarazi dute kolpeak, leporatzeak eta poliziaren azpijokoak jaso dituztelako. Aurrera jarraituko dugu Arzotenko txiki bat medio otsailean beste langile batek deklaratu beharko du epaiaren aurrean eta sindikatuek salatu duten Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak grebak kriminalizatu nahi dituela entzun. Eta alde batetik gogoratu nahi dugu, nola guztira orain arte 8 langile izan direla epaitegietatik pasatu direnak, baina beste zitazio bat heldu da otsailerako eta horrekin ja 9 izango dira. Badakigu esperientziagatik ez direla hor geldituko. Inputazio guztien atzetik esan behar dugu argi eta garbi montai polizialak daudela. Ertzaintzaren aldetik. Eta hori egiten bada, babesa daukalako ertzaintzak hau egiteko, eta erabaki politiko bat dagoelako atzean. Eta erabaki politikoa da, edozein gatazka, lan gatazka edo langileen borroka kriminalizatzea. Lan gatazkekin jarraiki Petronorreko langileek mobilizazioak hasi dituzte lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko 98 orduko lan uzteak aurre ikusi dituzte urtarrilerako eta gaur protesta egin dute Bilbon lan ikuskaritzaren egoitzaren atarian bertan izan da Aiara Durreta lankidea. Petronorreko langileek joan den asteazkenean mobilizazioak hasi zituzten lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzea eskatzeko. Izan ere, 2019tik lan ituna iraungita eta soldata eta lan baldintzak izoztuta dituzte. Enpresak esan dau soldata bezala izoztuta jarraitzen duela lan elkarrizketa eta oraingoz beraien zain gelditzen gara ea noiz nahi duten hitz egin eta zerbait eskaintzeko duten. Lan usteak arrakastatsuak izan dira sindikatuen iritziz, naiz eta enpresak gutxieneko zerbitzuak ezarri. Grebarako eskubidea guztiz urratuta daukagu azken urteetan, jartzen diren baldintzak oso gogorrak bihurtu dira eta azkenengo greba batzuetan ia 100% egon beharra dago. Bakizu hemen lan ikuskaritzak eta abar jartzen dizkiguten lan kontuak eta kargak oso gogorrak direla. Asteazkenean protesta egin dute Bilbon, non 300 behargin baino gehiago elkartu diren. Bertan salatu dutenez, azken 4 urteetan aparteko ordu asko egin dituzte, zehazki 100 egun bezain beste. Horri gara ona gaur salatzera egiten diren ordu estra guztiak, azken urteetan, 4 urteetan ia 200.000 ordura heltzen den enpresa batek egiten dituen ordu guztiak. Batzordeak deritzo onartezina dela lan ikuskaritzak egoera hori albidetzea. Urtez urte lan ikuskaritzak enpresaren aurka 3 edo 6 milioi euro arteko isun administratiboak ezarriarren, langileen ustez hori pagotza da. Tartean, Petronorrek 300 milioi euro baino gehiagoko irabaziak izan zituelako 2022an. Eta horrek sortzen dituena da, ikusten dela, bastala banatzen hemen. Batzuk asko irabazten dute, eta beste batzuk izoztuta jarraitzen dugu.
eta aparteko orduak murrizteko gutxienez 15 langile gehiago kontratatu beharko lituzke enpresak langileen esanetan. Gutxienez 15 gehiago beharko ziren, azkenengo lan hitzarmen honetan 10 pertsona kaleratzen dira, beraz horren beste gehiago beharko lirateke, 25 jada. Gizarte arloko gaiei helduta ordea jauzi ekosoziala sortu dute, pobrezia eta xahuketa energetikoaren kontrako hainbat ekintza egingo ditu dinamikak udara bitarte, lehena otsailaren 17an eztabaida zabalduko dute ondoren dinamikak hartu beharreko forma azterne. Euskal Herrian bada nobedaderik energia berriztagarrien inguruan. Eusko Jaurlaritzak atzo jakinarazi zuen Labraza eta Azazeta proiektu eolikoek aurrera segitzen dutela. Labrazak aldeko adierazpena jaso du ingurumen inpaktuari dagokionez eta berehala emango diote Azazetari. Bitartean, Nafarroan 3 parke eraikitzen hasi dira, Linte, Genariz eta San Marcos bigarrena. Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak Labrazako eta Azazetako proiektuen berritasunak eta epeak jarri zituen mahai gainean atzo, gobernu bileraren osteko agerraldian. ...2024aren bukaera 2025 hasierarako bien obrak martxan lirateke. Aipatzen nuen Labrazakoa zerbait aurrerago doala, plan berezia dagoeneko esposizio publikoan dagoelako, baina baita ere bestea Azazetakoa ere espero dugu izatea. Beraz, gutxi gora bera epe horiek manejatzen ditugu. Horrek esan nahi du, prozesu luzea izaten dela administratiboa, behin baino gehiagotan entzun didazue, baina badoa. Honetan, 10% kontsumitzen dugunaren 10% baldin bada sortzen duguna energia berriztagarrietatikan 2030era iritsi nahi genuen 15%arekin. Energia berriztagarrien lehenengo lurralde plan sektoriala onartu behar dute eta horren ondoren eman behar dira berriztagarrien instalazioak eraikitzeko baimenak hori aldarrikatu du ELA sindikatuak ohar baten bidez eta Eusko Jaurlaritzari eskatu dio plan hori onartu arte itxaroteko baimen gehiago eman baino lehen. Izan ere, azaldu dute plangintza horrek zehaztuko duela instalazio horiek non eta nola eraikiaiko diren. Atzo Jaurlaritzak Arabako, Labrazako eta Azazetako parkeek ingurumen inpaktuaren adierazpena jaso dutela iragarri, ondoren egin du eskaera sindikatuak horiez gain, Hego Euskal Herriko 33 lekutan dabiltza sortzen energia berriztagarria ekoizteko azpiegiturak. 2023 hasi berritan energia eolikoek aurten zeresan handia izango dutela aurreikus daiteke. Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren kasuan 33 eremu zabal proposatzen dira zentral eolikoak egiteko Eusko Jaurlaritzak duen dokumentuan. Eremu gehienak mendian daude eta horien artean ez daude jada erekita dauden edo tramitatzen ari diren proiektu eolikoak.
Bestalde dokumentuan nabarmentzen da natur babesguneak salbuetxe dituztela instalazio berriztagarriak egitetik. Dena den proposatutako kokaleku asko babesgunetatik eta Natura 2000 sareko eremuetatik gertu daude. Jaurlaritzak 2030erako potentzia eolikoa 5 aldiz handitzea du helburutzat. Ildo horretan 7 urte barrurako energiaren kontsumaren 21% iturri berriztagarrietatik heltzea nahi du, eta 2030erako 40%. Arabari dagokionez 3 parke eoliko daude gaur egun, eta lurralde plangintzak beste 13 kokaleku aurreikusten ditu. Arabako Errioxa nagusitzen da hor, 12.110 hektarea instalazio eolikoak ezartzeko egokitze jo baitituzte plan berrian. Gogoratu behar da horrez gain, Labrazan eta Azazetan 2 parke eoliko egiteko ingurumen baimena eman duela Arabako diputazioak. Gipuzkoari dagokionez herrialde osoan daude banatuta eoliko jartzeko kokalekuak, asko mendizalek maiten dituzten txokoetan. Bizkaian berriz nabarmena da zenbat egitasmo dauden enkarterri alderako. Herrialde horretako itsasartzeko hainbat mendigune ere hobetxe dituzte zentral eolikoak egiteko. Azken berrien arabera 2 parke eoliko berrire proiektuak ari dira tramitatzen. Azazetako proiektutik oso gertu, Aixindarrek beste parke eoliko bat eraiki nahi du Araban, 8 sorgailukoa. Arraia Maeztuko, Iruraiz Gaunako eta Domeniliagako lurrak ukituko lituzke. Bestalde Euskal Haizi enpresa jakinarazi du Bizkaiko Gordexola eta Zaia inguruan parke eoliko bat jarri nahi duela, 6 zutabekoa. Badaritu gara lerroburuetan denboraleaz eta Euskal Herria batetik bestera zarkatu duten elurtez, elurrak hartuta esnatu den lekuetako bat Gasteiz da, hainbat zentimetrotako elurkaba eratu da Arabako hiriburuan eta bertan da Nerea García lankidea. Elurra Arabara eta Gasteizera ailegatu da eta egun ikaragarria da elurrezko panpina egiteko edo elurrarekin jolasteko, bai, baina lan egin behar dugunontzat ez da hain egun zoragarria. Eta gehien kezkatzen gaituena da nola heldu lanera. Batzuek garraio publiko hartu dute eta beste batzuk ausartu dira bizikleta hartzera. Oinez, zere nik bizikletaz joaten naiz eta orain ezin da bizikletaz joan. Normalean oinez joaten naiz, Gasteizo txikia da eta leku guztietara oinez joan zaitezke. Gure autobusa ondo iritsi da, 9:00 eta 4:00 atera da, eta ez dugu arazoik izan. Ez ere, bizikletaz joateko edo arazoak, goizetan egoten dela bidegorria pixka bat elurtuta eta, baina bestela ondo. Lanera etortzeko arazoak izan ditut kotxearekin, baina, edo oinez ere bai. Baina... Elurra bera, bakarrik bera. Ez me caído 2 veces. Erogizara? Bai. Gasteizen elurra San Prudentzio eguna bezala da, ohitura bat. Eta urtero 2 talde sortzen dira. Elurra maitatzen duen jendea eta gorrotatzen duena. Baina aukera izango balute, beste hiri batera bizitzera joango lirateke? Bai, asko. Elurra asko gustatzen zait, eskiatzen dudalako. Asko gustatzen dut, bai. Hori egiten duenean, pixkat, tristeza da baina, elurra egiten duenean, posik zaude, ez dakit, dena oso poitxa dago, ez dakit. Askoz divertirgarriagoa da. Bai, unibertsitatera etortzen naiz, 3 urte daramat etortzen eta urte hori ikusten eta hemen elurra eta asko gustatzen zait. Bai, superpolita da. Hombre, bolaren bat dago handik, baina ez dakit. Elur gehiago egiten badu, agian elur muñeko bat egingo dugu, baina oraindik ez. Oraindik bakarrik bolazko peleak. Gasteiz gustatzen zait. Ez dut uste. Agian bai, baina ez dakit. Baina eguraldi ona, agian Sevilla edo Cádiz, eguraldi horiek. Hombre, agian eguzki gehiago egiten duen hiri batera, baina ni hemen ondo nago. Gustatzen zait. Azken tale bat ahaztu zaigu unibertsitatera joaten direnak. Hauentzat elurra aitzaki onena da. Irakasleak kanpoan bizi badira ez dago klaserik, autobuse arazoek balio dute klasera ez joateko eta gainera unibertsitatera joaten badira eta klaserik ez badago elurrarekin jolas dezakete.
34 urte ira Maurizia Aldeiturriaga Palmero jotzaia hil zela, bere omenez egin dute aire dokumentala, Gentzane Martinez de Osabak zuzenduta, Maurizia bezalako emakume indartsu eta kementsuek egindako lana. Askotan ahaztua izan da emakume izate gutxagatik, emakumearen askatasuna oso mugatua zen garai batean, gizonak ordezkatu zituen Euskal Herriko plaza nagusietan kantatuz. Mauriziak eredu berri bat sortu zuen emakumeentzat, bere garaiko ikono bihurtuz. Hala dokumentalaren helburua Mauriziari merezi duen lekua ematea da. Aupa Maurizia! Maurizia izan zen, pentsaizu ez, gerra osteko errepresio sozial, kultural eta ekonomiko hortan, izan zen emakume euskalduna, emakumea euskalduna, eta baserri mundutik zetorren andra bat, ez? Eta gainera taula gainean jartzen zana, ziurrenik gizonen plaza hartan, ez? Referente bat guretzat, gaur egun, ez? Ni Maurizia Aldeiturriaga naz, Seberion jaioa, egien jaioa. Nire eta 904 jaioa, urrien, 22 jaioa. Agur Seberio herria, agur lagunari, agur Rosa Baiziko da primo primari, agur Abade jauna, ta nebarra bari, agur Aite eta Jamai, agur guzti hori, agur Aite eta Jamai, agur guzti hori. Aupa Maurizia! Honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Josu Etxaburu gure eskuko bozeramaileari eguerdiko magazinean egin diogun elkarrizketa berreskuratuta urtuko zaituztegu. Horren bestez, besterik ez uraldetik hauek izan dira eguerdiak guran aurrutzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Mundu hau ez dago personaia romantiko ontzat egin da. Oso pragmatikoa da mundua, ez? Eskakizun laboral handia daude, ekonomikoak, ez? Produzioaren gurpilan sartzeko premia handia dago, orduan erromantizismoa ez da bat ere, ez? 21. mendekoa, ez? Eta gunero legez, eguneko elkarrizketari ate erekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Josu Etxaburu, gure eskuko bozeramailea, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, da eskerrik asko. Euskal Herriari buruz luze hitz egingo dugu elkarrizketa honetan zehar, baina lehenik eta behin ere Kataluniara begira jarri behar gara badakizu aktualitateak agintzen duela, eta sedizio delituaren erreformaren ondotik ez, zer gertatuko da Puigdemont Kataluniako presidente ohiarekin, izan ere desordena publiko larriengatik atxilatu nahi dutelako orain. Euskal Herritik nola ari zarete segitzen bertan gertatzen ari den guztia? Zein ondorio ateratzen dituzu? Printzipioz esango nuke gertutik jarraitzen ari garela. Baina beti da ona gogoratzea zergatik ematen ari den kontu guztia. Eta da eskubide demokratiko bat gauzatzearren. Hainbeste zarataren artean ematen du, sarri askotan galdu egiten dela benetako muina. Eta benetako muina hori da. Eta horrekin batera baita ere, politika egiteko modu baten porrota. Porrotorrek eramaten du epaitegietara iristea kontu hau, eta hortik gero iristen da sortu den andana guzti hori, ezta? Epai batzuk, beste batzuk kontra esanean, beste batzuk bi botere elkarri mokoka, momentu honetan ere dirua gaizki erabiltzaren inguruan fiskaltzak eta prozesa zera egiten bideratzen ari danak horren kontrako jarrera aktibo bat, nahiz eta gobernua horren inguruko moldaketa baten atzetik aritu izan, ez dakigu zer gertatuko den, baina kontua da Europan ere jartzearena begi hori, eta ikusgai egotea zer gertatuko dan, alde batetik Europako esparru hortan, eta gero Espainiako estatuak bere indar guztiarekin nola erantzungo dion,
jarraitzen ari gara, nola ez, eta gero zer nolako birmoldaketak egiten ari diran, baina baita ere zer nolako birmoldaketa egiten ari diran desordenak edo deitzen dioten horren harira. Ea horrek askatasun eskubideari ere zer nola ikutu dezakeen. Beraz, kezkapuntu batekin ere hortik ari gara ikusten. Erroan zer dagoen, ez? Aipatu duzu ezin delako ahaztu 2017ko urriaren batean zer gertatu zen Katalunian eta izan zen herritarrek erreferendum bat aurrera eraman zutela eta hori dela epaitu nahi dutena, ez? Hori da, oinarrian dagoena eta gainera gero gertatzen dena da gurera etorrita, ez? Sarri askotan gugan geratu den oihartzuna edo erreflejua izan da porrot batena. Eta ni justu kontrakoa esatera nator. Eta da, ondorio horretan, nabarmen geratu da estatuaren, Espainiako estatuaren aurpegi bortitzena, baina badago esaera bat, esaten duena, batzutan irabazi egiten dela, igual nahi baino gutxiagotan, baina gehienetan ikasi egiten dela, ezta? Eta nik uste, katalanen gizartea, askoz ere gizarte ahaldunduagoa dela momentu honetan, eta asko du irabaztetik, eta oraindik gehiago ikastetik. Asko irabazi dute, jakin badakite erabakitzeko eskubidea nola gauzatu, eta gainera determinatuta gaude, eta daude, guztiok, hori berriro egiteko. Beraz, nik hori azpimarratuko nuke, eta nahiko nuke baita ere gure gizartearentzat. Dena den, ezin da aipatu gabe utzi ez, burujabetza prozesuetan Espainiar estatuak edo Espainiako justiziak duen papera, ez? Azken urteotan eta Euskal Herrian ere ikusi dugulako nola politikaren judizializazio bat eman den eta justizaren politizazio bat, ez? Zurrunbilo horretan galduta dago Espainia? Nahita, zango nukenik. Eta gainera batzutan aldarrikatzen bi botere diferente diala, eta beste batzuetan elkarlanean beste erronka batzuri ateak ixteko. Estatuen eraikuntza zaharraren seinale dan eremua da hori. Eta ezin dena da moztu, da herri gogo bat. Eta Espainiako estatuari hobeto legokioke momentu batean diskursiboki planteatzen duten egitasmo plurinazional horren inguruan sakontzen hasiko balira. Ze ezin dugu ahaztu eta berriro diot eskubide demokratiko hitz egiten ari garela eta eskubide demokratiko horien egikaritzaz. Baina auzitegi konstituzionala ere berriki berritu da, ez, buru berriarekin eta horrek ere berriro ere behin eta berriro errepikatu du, ez, referendum guztiak autodeterminazio eskubide hori edo eta buru jabetza nahi edo independentzia guztiz debekatzen duela konstituzioak. Gaur egun bai, baina horrek ez du nahi esan hemendik aurrera, hau da, sarri askotan legei begiratzen diegu, ez dakit, alda ezinak izango balira moduan, eta sakralizazio puntu batekin ez da, ezke legeak ez du usten, aizue, legeak egiten dira, beti ere gizarte baten egituraketa bat, eta moldaketa bat, eta egikaritza bat bideratzeko, baina gizarteak aldatuz doaz, eta herritarrok aldatuz doaz, beraz legeak ere pareko espaldin badoaz, hor beste talka bat etorriko da, eta hor batzuk esango dute, ez dutela lekurik alda dezagun, beraz, ez da izango aurreneko aldia konstituzioa aldatzen dela, beraz, aurrekariak badaude, atzera begiratu nahi duenarentzat, zergatik, beraz, kontu honetan, ez erabakitze eskubideak gauzatze hortan, hain zurrun jokatu behar dute eta bar, seguruenik hor beste iritzi eta beste asmo batzuk ere badaude mezu hortan. Euskal Herria, herrialde katalanak eta Europa mailan ere ematen ari dira, ez, burujabetza prozesu horren indartzeak. Guzti horiek hildorik badute, hildo komunik badute? Bat uka ezina dena, eta da, herriek izan nahi dutela. Eta herriek eta herritarrok izan nahi hortan, ez dago arrezirik. Eta seguruenik, tartean eta luzatuko digute, izan nahi hori bagarena. Baina bai hemen eta bai Europan, eta horregatik guk itxasargian ere planteatzen dugu, gure burua, Europako mugimendu subiranisten parte sentitzen dugula. Eskoziak aurrena egin zuen. Bigarrenari ate bat itxi diote, hala ere,
hauek oso determinatuta ari dira jokatzen. Beraz, egingo dutela, ez daukagu inolako zalantzarik. Irlanda ere, pausu politak ematen ari da, bateratze aldera. Katalanek, hor dabiltza, gu ere, ibili bagabiltza, Korsikarrak, hau da, badago hor mugimendu bat, eta gaur egun ezagutzen dugun Europa, seguruenik hemendik hamarkada bat, 2 hamarkadatara beste Europa bat izan daitekeela, edo horrekin ere amesten dugu, baina amestu bakarrik ez da egin behar, amets hoiek lortze aldera lana egin behar da. Lan horretan eta bide horretan aldarrikatzen duzu, ez da? Herri desberdinen arteko batuketa bat, buru jabentzarantza bultzada emango duena, ez da? Hori sedagakoa? Bai, batipat eskubide demokratiko ez hitz egiten ari garelako. Eta da, herritarrei hitza ematea, zer izan nahi duten, nola antolatu nahi duten euren herria, eta aldi berean, gainontzeko herriekin zer nolako harremanak izan nahi dituzten, guzti hori erabaki alizateko. Eta hori eskubide demokratikoa den heinean, ez dago legerik, momentuz baditugu ez batzuk baino, hori eragosten dutenak, baina horiek ere aldatzeko alegin guztiak egin beharko ditugu, eskubide demokratiko horri gauzatze hori ez dadin gero, kartzela bidean jarri, edo epaitegietan jarri. Zergatik ez gizartean adostasun zabala lortzen duen ideia hori, gainontzeko erakunde eta esparruetara eraman. Hau da, gabezia ez dago herritarrongan, gabezia beste leku batzuetan dago, eta hori da, aldatu eta aldarrikatu behar duena. Horretarako nahi argia ikusten duzu Euskal Gizartean? Euskal Gizartean, sarri askotan gainera, galdetzen danean autodeterminazioaren inguruan eta bar, zergatik ez diogu Euskal herritarrei gaur bertan galdetzen, ona datozen etorkinekin zer nolako migrazio politika egin nahi dugun. Ea dan, Estatu Espainiorrak gaur agindua eman digun molde hori, ala gertuagoko molde bat. Zergatik ez diogu Euskal herritarrei galdetzen zer nolako genero determinazioa nahi dugun gure gizartearentzat. Zergatik ez diogu gure herritarrei galdetzen zer nolako pentsioen inguruan, hau da, zergatik ez diogu galdetzen gure herritarrei ea legeak hemen, hemendik eta hemengoentzat nahi duten egitea edo ez. Seguruenik hor, hainbat erantzun jasoko genituzke esaten, hori ona dela. Hori ona baldin bada, seinale Euskal Gizarteak eta herritarrok burujabetza oso baten aldeko apostu egiten dugula. Izan ere horren galdetuta askok agian ez dutelako lehentasun bezala hartuko, uste duzu agian orain komentatu dituzun arlo guzti horiek ez dutelako bat egiten edo ez dutelako lotzen burujabetzarekin? Seguruenik, eta egia da baita ere, gure eskuren esparrua gehiago dala, edo gure eskuren ekarpena Euskal Gizarteari gehiago dala subironotasunatik, hau da, eremu politikotik. Beste era batera esan da burujabetza formaletik, baina hainbat burujabetza eremu sortu eta sortzen ari dira Euskal Gizartean. Batzuk ezagunagoak, baina beste batzuk sortu berriak diranak. Eta horretan nik uste datozen urteetan begirada jarri behar dugula. Ez bakarrik burujabetza formalean, gure ekarpena egingo diogu alde hortatik, baina Euskaldunok eta Euskal herritarrok horren aldeko apostu finkoa egiten ari gara. Eta hori, seinale da, Euskal Gizarteari eta herritarroi bai interestzen zaigula autodeterminazioaren kontu hau. Hildo horretan erabakitzeko eskubidea aldarrikatu duzu, gure eskuren oinarrizko balio bat bezala, herritarren partetik etorriko da edo zenolako papera izan beharko luke Euskal Administrazioak honetan? Herritarron eskutik etorriko dala, zeinestuko espagenu, ezkeinatak hemen egongo, bai? Herritarron garaia dala, garai batean esaten genuen herri bat garela, bai? Herritarron garaia dala eta erabaki nahi dugula. Gaurkoz, 10 urte beranduago, horrek indarrean jarraitzen du, inoiz baino indar handiagoarekin. Herritarron eskutik etorri behar da. Egia da baita ere, herritarron alduntzea desikasteko prozesu bat dala. Eta horrek denbora eramaten du. Herritarrok
ahalduntzearena. Sarri askotan, agindupekoak izan gara, eta beste batek agindutakoak gu bete. Gu beste eremu batean murgildu nahi dugu. Eta gero, administrazioei lotuta eta badira batzuetan borondate gehiago, beste batzuetan esain beste, eta gure lana zein da, borondatea dagoenean, borondate hori auspotu, borondate gutxiago dagoenean, argudioak eman borondate hori gehitu dadin, ze baita ere argi daukagu, bide hau, burujabetzaren bide hau, elkarrekin egin behar dugula, herritarrok, erakundeak eta eragile subiranistak eremu honetan lanean ari garenak. Aurten, gainera, gure esku dinamikak hamarkada betetzen du, orain artekoak, lortutakoak edo ez lortutakoak ere, pentsarazteko eta hausnartzeko bidea zabaltzen da orain, zeintzuk dira ondorio nagusiak azken hamarkada honetan? Nik esango nuke burujabetza prozesuak nahiko genuke azkarragoak izatea, baina seguruenik kostatuko dan honetan, esango nuke 10 urte baino ez. Eta 10 urte baino ez hortan, zer da egin duguna? Josten hasi ginen, adostasunak ehuntzen hasi ginen, eta jarraitzen dugu 10 urte geroago. Hainbat ekimen egin ditugu, batzuk deigarriagoak izan diranak, bergogoratzea baino ez, gizakateak, eta egin ditugun beste hainbat ekimen interesgarri, prozesarekin lotutako beste hainbat egunetan kalean egon gara elkartasuna adiraziz, baina nik baita be azpimarratuko nuke isilean eta isilpean egindako hainbat eta hainbat lan josi eta josi hortan. Hau da, sensibilide desberdinetako jendeari, benetan plazaratzen eta benetan eurekin hitz egiten, esaten erabakitzeko eskubidea ez dela batzurena bakarrik, erabakitzeko eskubidea guztiona dala, eta horren egikaritza ezin dela delitu izan, horren aldekoa garela, eta gero bakoitzak pentsatuko du, eta idatzi behar duen lekuan, zer nolako Euskal Herria nahi duen. Baina nik uste 10 urtetan, momentu batean gainera, gatazka gai zen elementu bat erabakitzeko eskubidea, gaur egun naturaltasun osoz hitz egiten dugu. Eta hori eragile askori esker da, eta sinestu nahi dugu baita ere gure eskuri esker izan badala. Urte hurrenarekin batera, abiatuko duzu baita ere eztabaida prozesu berri bat, itsasargia izenekoa, zer dator orain? Datorrena da, hilabete batzuk sendo lan egitekoak barnera begira. Egia da eskatozela hutsetik, ze 2013an jaio ginen, Fikoan, eta apirilaren 22an Fikoan izango gara, prozesu guzti honen emaitza ematen. Abian dan prozesua, bestalde, eta esaten dudanean eskarela hutsetik ikasten, ez da nahi du 2015an ja herri ekimen hau egikaritzeko eta antolatzeko moduetan eta aritu izan ginen eskura prozesua abian jarri gendun, eta orain kontua izango da, hortik zer dan balekoa oraindik, hamarkada bat, eta hamarkada batean euskal gizartea eta euskal herritarrok desente aldatu gara. Beraz, beste begirada bat jarri behar da. Zer dan, merezi duena oraindik mantentzea, eta horretan sakondu, eta ordea, zer dan, 2015an planteatzen genuena, baina ikusi duguna emaitzarik eman ez duena. Azken batean esango nukenik, itsasargiarekin lortu nahi duguna dela, datozen urteetako, gure eskuren norabidea eta lan hildoak eta zeregin nagusiak zehaztuko duen proposamen politiko bat. Eta nortzuk daude deituta, eztabaida prozesu horretan parte hartzera? Esango nuke eta oso goitik hasita euskal herritar oro. Parte hartu nahi duen euskal herritar oro. Adostasun ala desadostasunak adierazteko prozesuarekiko. Bereziki, gure eskuko bazkidetza eremu hori. Eta tipularen eredu horri jarraituz, gero, beste geruza batean badaude, gure eskuren kide izan diranak, eta 10 urtetan ere, barrazoi diferenteengatik beste eremu batzuetan ari dinak, hoiekin elkarrizketa pertsonalak egingo ditugu, baita ere, kanpo begirada horiek jasotzeko. Beraz, esparru guztiak hartu nahi ditugu, eta nahi duguna da, alden eta parte hartzaileena izatea, alden eta ahots desberdin guztiak jasotzea, guk geurea ere hobeto zehaztu alizateko. Elkarlana ere orduan sustatuko duzue prozesu honetan, eztabaida prozesu honetan, eta agian beste dinamika eta beste herrialde batzotara begira ere jarriko zarete. Zalantzarik ez, hau da, hemen gure esku
beti egon izan da begirada desberdinekin urtero. Eta barnera begiratzen ari garen honetan itsasargiarekin, baita ere, elkartasunetik elkarlanera, katalanekin hasietako bide hortan eta gallegoekin ere beste neurri batean, horri ere eutxiko diogu, baina esaten badugu, geure burua aitortzen badugu mugimendu subiranistako kide eta parte garela, hortan ere, nazioartekotza hortan bideak eta lanak egin beharko ditugu. Horrek esan nahi du, galtzabete lan ditugula, kasi urtero moduan, esango nuke. Helburu jakin bat izango da, eztabaida prozesu honekin hartu nahi duzuena, esaterako nola bideratu balizko referendum hori, esaterako, hori izango da mai gainean? Printzipioz hori etor daiteke, albuko ondorio moduan, baina gehiago planteatzen ari garena itsasargian da izaera bera, esan nahi dut, hor badaude jauzi batzuk gure ustez, eta da eragile subiranistatzat aitortzea geure burua, azpimarratzen dugu, baita ere gure eskuk, nahi duena Euskal Herriko eta Euskal Herriari, 7 probintziei lotutako proposamen bat badela, antolakuntzari ere, datozen urteetako antolakuntzari ere begira bat jarri nahi diogu, militantzia ereduak aldatu direlakoan gaude eta nola pertsonok, herritarrok atxikitzen garen batera edo bestera. Hau da, hor badaude hainbat elementu, lehen nazioartekotza hitz egin dugu, gizarte alduntzea, 11 lan lerro badaude eta seguruenik, hoiek sakontzen ari garen horretan, agertuko dira baita be, gero beste hainbat elementu, gehigarriak izango diranak hausnarketa honetan. Gizarte aldakor batean bizi garelako, azken 10 urteetan ikusi dugulako eta hemendik aurrerakoa ere izango delako aldakorra ziurazko. Globalizazioak zure ustez burujabetzen zen nolako eragina izango du hemendik aurrera? Badira batzuk esaten dutenak kalte egingo diola, eta gu sinestuta gaude globalizazioa hor egonda ere, ez dela aitzakia izan behar, nahi baduzu txikitik, baina txikitasunak duen handitasun hortatik, guk geure bidea egiteko. Eta gainera, sinestuta gaude, izan baduela Euskal Herriak zer eskaini. Sarri askotan, autodeterminazio gatazka, kakotxartean planteatzen direnean, inork gutxi planteatzen du aukera gisa. Eta sinestuta gaude baita ere, datozen urteetan, erabakitzeko eskubidearen gauzatzea, elementu preventibo, indartsua izango dala, ondoren beste gatazka modu batzuk sor ez daitezen. Beraz, ona litzateke, globalizazio hontan ere, guk geure lekua aurkitzea, eta gero gure subironotasun oso batetik gure izatea eta izan nahi dugun hori eta dugun potentziale guztia Euskal Herri gisa, beste batzuri ere eskaintzea. Nork esango dio ezetz Europan halako eskaintza erakargarri bati? Sinestuta gaude inork ez diola ezetzik esango. Horregatik, uste dugu nazioartekotzan ere badagoela zer egin. Eta hortan bakarrik ekarriko nukeen elementua da, Eusko Ikaskuntzak eta Institut d'Estudis Catalans, argitasun legearen inguruan, Kaukusaren bitartez egiten ari diran lan izugarri ona. Argitasun lege baten bila. Eta marko hori esartzen baldin badugu Europan, estatuek men egin beharko diote. Zeintzuk dira baldintzak, herri batek bere etorkizun politikoa libreki erabakitzeko. Lotu gaitezen hortara, eta galdetu diezaiogun Euskal Herritarrei zer izan nahi duten. Lanean, jarraitu beharko da beraz. Badago, zer egin bai, badago. Josu Etzaburu, gure eskuko bozeramailea, mila esker beste behin Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei, eta nahi duzuenean, berriro hemen izango nauzue. Hurrengo arte bai. Eskerrik asko.
berriak laguzaren ondoan. Mundu hau ez dago personaia romantiko ontzat egin da. Oso pragmatikoa da mundua, ez? Eskakizun laboral handia daude, ekonomikoak, ez? Produzioaren gurpilan sartzeko premia handia dago, orduan erromantizismoa ez da bat ere, ez? 21. mendekoa, ez?